tartean. Eta BI 2405 errepidean, Berriatuan, erreia moztuko da ordezko pasabide arautuarekin apirilaren 5 arte goizeko 6 eta arratsaldeko 8 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eu atarian. Bizkaia egiten. Aste mugitua izan da erretreten erreformaren kontrako mugimendu sozialistarentzat. Konstituzioko 49.3 artikulua erabilita erreforma dekretuz onartzea erabaki zuen joan den astean Frantziako gobernuak eta herritar askoren haserrea eragin zuen. Ordutik, egunero antolatu dituzte protestak Frantziako estatuan. Aste honetan, blokeatze ekintzak egin dituzte Ipar Euskal Herriko intersindikalak egunero. Autobidea blokeatzeko saiakerak, merkataritza guneen blokeatzeak eta gaur Baionako hiriguneko autobusak. Da gobernuaren aldetik blokaketa bat, erradikalizazio bat ere gobernuaren gandik, aldiz parean dituzten langileak, dituzten jendea erakusten dute, ez dutela amore eman nahi, jogatzen ari gira hori, eta hori erretreta erreforma kendu arte mobilizatuak izanen gira, baina baita ere beste aldarrikapen batzuk, erretretaren sistema hobetzearen alde ere bukokatzen gira, baina baita ere azken finean krisi demokratikoaren kontra edo mobilizatzen gira ere kriston arazoak direlako gaur egun frantzistatuan. Atzo Pasaiako sarraskiko biktimei lore eskaintza egin zieten Azpeitian eta datorren larun batean martxoaren 25ean gertatutako argitzeko eskatuko dute ekitaldi baten bidez Azpeitian Azoka plazan arratsaldeko 7etan. Ekitaldi horretan senitartekoek orain ezagutu duten txosten horren inguruko iritzia emango dute. Senideek bilera izan zuten joan den martxoaren 3an Jaurlaritzaren teknikariek osatutako batzorde batekin auziaz hitz egiteko eta bileraren amaieran eman zieten txostena. Esan nahi diotena da, leheno minduta gaudela, oso minduta gaudela, eta ez dela, hitz horiekin ez dela arindu egiten egian salaketa. Barkamen arin bat eskatu digu, alegia guri familiai txosten hori ez digutelako eskura eman. Ez da hori bakarrik, 3 aste pasatu dira txosten hori eman zigunetik eta arrezkio ari naiz Jaurlaritzako personakin kontatu jarri nahian arduradun batekin hontaz hitz egiteko eta ez digute kasorik egin. Gabon, Gazte Euskaltzaleen sareak Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara taldeek eta ikamak deituta mobilizazioak abiatu dira gaur goizeko 12etan euskarazko hezkuntzaren alde. Nerea Garzia. Gazte Euskaltzaleen sareak eta Unibertsitateko Euskara taldeak deituta, Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean hezkuntza euskaldun baten alde mobilizazioak antolatu dituzte. Hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean, hezkuntza prozesua 100% euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak eskatzen dituzte. Gasteizen 12etan hasi da mobilizazioa. Dei egiten diegu instituzio eta agintariei egoeraren ardura har dezaten eta benetan euskara aurrera eramateko hizkuntz politika eraginkorrak ezarri ditzaten. Guztion artean lortuko baitugu iraganeko hizkuntza bihurtu nahi duten hori etorkizunekoa. De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu dute espetxeratzea saihesteko. Arabako probintzia auzitegiak epaia irmotzat jotzen duen autoa kaleratu zuen, beraz zigortuek 10 eguneko epea zuten espetxera sartzeko. Hala ere, De Miguel eta Telleria jotako burukide horiek indultu partziala eskatu duten. Nerea. Alfredo De Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Telleriaren kasuan osasun arazoak dituela argudiatu du. Hala ere, indultu partzialak eskatu izanak ez du espetxeratzeko prozesua geldiaraziko eta martxoaren 30 arte dute kartzelean sartzeko. Lan gatazketan protesta egin dute SAE, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek parlamentuaren aurrean. Osasunbidea
denok gara lemapean. Osoko bilkuran osasunbideari buruzko foru lege proposamena bozkatzen zen bitartean egin dute elkarretaratzea. Sindikatuek kritikatu dute Labek eta UGTek Nafarroako gobernuarekin sinatutako ituna eta mobilizazioei eusteko asmoa berretsi dute. Grebara deitu dute osasunbidean apirilaren 4. Bitartean, Nafarroako parlamentuan osasunbideko langileen erregimen berezia arautzen duten legea onartu dute. Eta Europar Batasunak 2035ean errekuntzako ibilgailu partikularren fabrikazioa debekatzea proposatu zuen, zenbait herrialde baina larrituta eta zalantzati agertu ziren, tartean Alemania. Orain herrialde horiek ere legea onar dezaten Europar Batzordea prest agertu da. 2035etik aurrera erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko. Arantza Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuaren arabera, ibilgailu guztientzako elektrifikazioa gaur ez da alternatiba. Deskarbonizazioa bai, guztiok ados, 2050erako, oso ondo, 2035ean beste helburu batzu jartzen ditugu, baina nola egingo dugu hori. Eta nik hori da faltan botatzen dudana Europan. Eta kulturan Maus komiki gintzaren historian dagoen liburu garrantzitsuenetarikoa euskaratu du Astiberri argitaletxeak. Itzultzaile lanetan Julen Gabiria lana ibili da. Atzo Bilbon, Darabilbo egitasmoak antolatuta liburuaren aurkezpena egin zuten. 20 urtez liburuak itzultzen, prosa eta prosa daukan, baliabide eta muga eta dena delakoekin, baina horretan, ezta? Eta hau izan da salto egitea esparru batera, orain arte probatu gabekoa, neukana. Bisuala, binetak eta ez hori bakarri baizik. Komiki gintzaren historian dagoen seguruenik libururik garrantzitsuena. Mugarria izan zena bere momentuan eta jarraitzen duena apurka-apurka klasiko bihurtzeko bidean, ez? Eta horren jakitun izatea ere bada apur bat norberak bere buruari jarritako presioa. Igarri egiten duzu gainera jentea zai dagoela, jenteak espektatibak dituela, normala da, jente askok irakurri duen liburua da. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Milaka pertsona bildu dira erreformaren aurka Baionako manifestazioan. Frantziako polizia oldartu egin zaie protestariei, sindikatuek gaur Baionan erretreten erreformaren aurka deituriko manifestazioaren amaieran. Manifestariek autobidera heldu nahi zuten, baina poliziak bidea moztu die eta negar eragiteko gaza bota die. Manifestariek harriak eta botilak bota dituzte polizien gainera. Gero, istiluak gertatu dira Baionako geltokiaren inguruan eta gutxienez pertsona bat atxilotu du poliziak. Mugimendua ikusten dut indartsua, ikusten dut jendea langileak mobilizatuak eta determinatuak. Aste osoan izan dira autopista blokaketak, enpresa batzu, supermerkatu batzu eta gaur beraz autobus sare osoa blokatzen dugu. Beraz nik ikusten dut mugimendua ez hori indartzen ari berriz. Istentzat egiten dut, ondorengoentzat, aurrentzat, eta gero iruditzen zait frantses gobernuak eta erabiltzen duen argumentazioan, iruditzen zait, azken finean gizarte aldaketa bat bideratzen ari dela erreforma erretreta honen bidez. Le 49.3 est un déni de démocratie. Le 49.3 est une
Atzo Pasaiako sarraskiaren 39. urteurrena izan zen. Senideek bilera izan zuten joan den martxoaren 3an Jaurlaritzaren teknikariek osatutako batzorde batekin auziaz hitz egiteko eta bileraren amaieran eman zieten txostena irakurri zutenean harriturik geratu ziren, baita minduta ere txostena. Ez da oraingoa, 2020ko martxokoa da eta EHUko Euskal Herriko Unibertsitateko UNESCO giza eskubideen eta botere publikoen katedrak egin zuen. Eusko Jaurlaritzaren giza eskubide, bizikidetza eta lankidetza idazkaritzak eskatuta. Txostena egintzan publiko aurreko pakerako eta elkarbizitzarako idazkaritza nagusiak egin zituen 10 tomotako bilduma horretan, egia da familiari espreski ezitzaion entregatu. Eta gero, guri iruditu ezitzaigu, txosten hori, jadanik publikoa zen txosten hori, entregatu behar geniola, balorazio batzordeari, hau da, gobernuak ere dauka, balorazio batzorde hori, giza eskubideen urraketak jasan dituztenen aitortzarako, eta iruditzen hori zala markorik egokiena txostena entregatzeko eta familiari entregatzeko ere. Eta protestekin jarraiki Gazte Euskaltzaleen sareak eta Unibertsitateko Euskara taldeak deituta, Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean hezkuntza euskaldun baten alde mobilizazioak antolatu dituzte. Hezkuntza euskaraz izan behar da, lelopean mobilizaziora deitu dute Gazte Euskaltzaleen sareak eta euskalgintzako alorreko beste hainbat eragilek. Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean ikasleak kalera atera dira hezkuntza euskaldun baten alde. Euskararen eta euskaldunen aurkako oldarraldia salatu dute egindako mobilizazioetan. Hezkuntza prozesua 100% euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak eskatu dituzte. Izan ere, 4 eskakizun plazaratu dituzte. Irakasle eta langile euskaldunen kontratazioa 100% bermatu duen hezkuntza prozesua, erabiltzen diren eduki guztiak euskaratuta egotea, hezkuntza eremu euskaldundu bat, paisaia linguistiko euskaldun oso ahalbidetu duena eremu fisikoan, zerbitzu zein langilei dagokienez eta eremu digital zein didaktikoan. Eta Euskal Herrira egokitutako hezkuntza eredua eskaintzea. Dei egiten diegu instituzio eta agintariei egoeraren ardura har dezaten eta benetan euskara aurrera eramateko hizkuntz politika eraginkorrak ezarri ditzaten. Guztion artean lortuko baitugu iraganeko hizkuntza bihurtu nahi duten hori etorkizunekoa izatea. Gauzak horrela Euskal Herriko 4 hiriburuetako kaleak ikaslez bete dira hezkuntza euskaldun bat exigitzeko. Esan bezala, hezkuntza euskaldun baten alde mobilizatu dira ikasleak. Gaur pantailaren bestaldean Oier Errementeria Nikolas Gazte Euskaltzaleen kide eta Ibaetako Euskaltzaleen plazako kidea daukagu. Kaixo, Gabon. Bai, kaixo, Gabon. Nola joan dira gaurko manifestazioak? Aurreikuspenak bete direla uste duzu, Oier? Nik uste dut izan dela bereziki arrakastatsua. Espero zena bete da zalantzari gabe eta lurralde guztietan lortu dugu gainera potenteak izatea. Eta ez bakarrik manifestazioa bera, oso ondo joan den, baizik eta prozesua izan dena, ez dakit ja 3 hilabete egongo daramatzagula hau prestatzen, nik uste izan dela superra berazgarria, bai lortu dugulako jendearen kontzientziazio bat, atxikipen bat, baita ere zaretze bat, eta prozesua bera izan da igual manifestazioa beste aberazgarri. Eta jendearekiko egonda oso harrera ona, ekimenari zegokionez. Kontzientziazio horren arira, Oier, euskalgintzako eragileek salatu duzu, ez da eguneroko ogi bihurtzen ari dela, gaindituta zeuden diskurtso eta jarrera euskara bofo horiek. Zein da hezkuntza euskaldunaren egungo egoera, nola definituko zenuke?
Justo gainera hilabete hauetan manifestazioa dela eta egon gara bereziki halako gauzetaz hausnartzen, eta bai ohartu gara euskara egon dela heldu da konfortgune batera, non ez den inondik inora bez konfortgune bat, hau da sinistarazi diguten konfortgune bat, non garen bigarren mailako hizkuntza baten jabe, eta beti egon beharko garen horrela ja infinitoraino gure hizkuntza beti gutxietziz. Eta hori da, oraintxe bertan dagoen panorama, eta nik uste dut manifestazio honekin lortu dugula kontzientziazio bat esateko hau ezin da horrela izan, eta aldaketa bat merezi dugu euskaldun bezala ere bai. Eta baita ere, hor ikusi ditugu, batzuk nola mugitu diren pixka bat hautsak ez, ikusi dugu baita ere oldarraldi bat zein beste gaur goizean ere bai, eta, askok baita ere indiferentzia asko dago hizkuntza gatazkarekiko, gehien bat horregatik sinistarazi nahi izan digutelako, ja dana dagoela eginda, ez? Instituzioek ja badutela, dana eginda, eta pixka bat kendu zaigu, gure norabidea, herriari kendu zaigu pixka norabidea hizkuntzarekiko, zentzu batean, eta gertatu dena askotan da instituzioetan ere egon dela, hori, azken aldean gabezi handia, zehan da hizkuntzarekiko aurrera pausuak emateari dagokionez. Eta horren arira, egon zen aurreko ostegunean baita ere kontzentrazio bat, egon dien epaiketen arira, ez? Eta urte honetan zehar ikusi ditugu baita ere, hamaikatzu zapalkuntza, eta, pixka bat, ikusi dugu euskara ez dagoela guk uste bezain ondo. Eta hori, pixka bat, eta lehen urrats honekin aldatzeik lortzen dugu. Eta horren arira, Oier, zer suposatuko luke ez, hezkuntza sistema euskaraz eraikitzea, bere osotasunean? Gauza asko, ohartu gara, ja ez dela nahikoa euskaraz jakitea, kontziente gara, ea emaian bederen, behintzat, zehan da, euskara jakintza teoriko bat badagoela gutxienez. Hau da, hezkuntza bat ez da nahikoa hizkuntza baten ematearekin. Hau da, baita ere behar du Euskal Herri ikuspuntu bat. Hau da, askotan, hezkuntza bat euskalduna izateko behar du alde batetik euskal adibidez teorigileak ez gutxiestea esate baterako, historian asko gertatzen den bezala, Arturo Campion eta, euskararekin ibili direnak borrokan eta gure historia idazten pizka bat, hau dira euskaro batzuk, estremista batzuk, eta benetan objektiboa dena gaztelera da. Hori, nahiz eta euskaraz esan, ez du esan nahi hezkuntza euskalduna zaudenik ematen. Behar du pizka bat objektiboago izan eta kontuan hartu baita ere gu zapaldu garen herri bezala merezi dugula rekonozimendu hori, ez? Hau da, dago zapaltzaien ikuspuntutik eginda hezkuntza dana. Gero, argi eta garbi, ni baita ere hori, unibertsitateetan ibiltzen naizen enean, superagerikoa da, materialak nola ez dauden euskeraz. Eta nola derrigortuta gauden, gazteleraz irakurtzera, batiz bat, ingelesez, ez da ingarrantzitsua, baina eta ez da posible baita ere askok ez daukate aukerarik karrera osotasunean euskeraz egiteko, eta hala beharrez hartu behar dituzte gaztelerazko ikasgaiak, bestela gaztelerazko klasea ez delako ateratzen, baina gero ikusi dugu alderantziz ez dela gertatzen. Hau da, gaztelerazko klasea ez bada ateratzen, orduan euskerazkoi derrigortuko diegu gazteleraz ikastera. Baina euskerazko klasea ez bada ateratzen, orduan gaztelerazko klasera eta jazta. Beraz, uste du sistematikoki ere hezkuntzak ez duela euskalduna izan nahi, eta euskalduna izateko egon behar du jakinda gainera daukagula gaztelera bezalako hizkuntza handi bat, non gure gainetik dagoen hezkuntza euskalduna izateko ohartu behar da ezberdintasun horretaz eta benetan justo izateko
ezberdintasun horri lagundu, eta euskerari lagundu hezkuntzan benetan presentzia bat edukitzen, eta ez bakarrik presentzia bat, baizik eta gaur egon gara oihukatzen kaleetan 11 aldiz. Hezkuntza honek euskaldundu behar du, hau da, jendeari sentiarazi behar dio euskera bere hizkuntza bezala, eta ez titulo soil bat ateratzeko hizkuntza bezala, beraz, laburbilduz hori, hezkuntza euskalduna litzateke, euskaldunek bere sentiarazten duten hezkuntza bat, eta ondo legoke jendeari arazo hori plazaratzea, eta ez izatea zehozer pasatzen dana bezala, ez? Euskeraz ikasi dugu, hizkuntza batek asko esan nahi du, bestela segatik frankismoan esate baterako hainbeste garrantzia eman zioten gaztelerari. Eta hizkuntza batek badu bere garrantzia eta askotan ukatzen zaio. Esan duzu dagoeneko, Oier, gaurko manifestazioak jendetsuak eta arrakastatsuak izan direla, ez dakit ekintza gehiago dituzuen jada pentsatuta aurrerantzean egiteko? Bai, horrela azpimarragarriena litzateke ekainak 10ean zorioneku dagokionez egongo den manifestazioa. Guri dagokigunez, orain indarrago jakin beharko ditugu pizka bat neurtzen eta nola bideratu, eta hau nola lehen urrats bat izan den, gainera lortu duguna piztea hezkuntza eta euskeraren arteko eztabaida hori lortu duguna hautsak arrotzea horren inguruan, hemendik aurrera jakin beharko dugu jadanik finkatuta dauden datekin mugitzen eta indar hori ez galtzen, eta are gehiago, lehen urrats bat izaten eta ez azken urrats bat. Beraz, hemendik gora, aurrerago landuko dugun bezala. Badi jarraituko ditugu orduan, egiten dituzuen ekintza guzti horiek. Mila esker, Oier, gaurkoan gurekin egoteagatik. Eta Bizkaiko zahar-etxeetako langileek Aldundiak aldarrikatzen duen egoitza eredua salatu dute. Bizkaiko zahar-etxeetako langileek 37 egun daramatzate greban, eta ostegunean elkarretaratzea egin dute Bizkaiko batzar nagusien aurrean. Bestalde, De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu dute espetxeratzea saihesteko. Arabako probintzia auzitegiak epaia irmotzat jotzen du autoa kaleratu zuen, beraz, zigortuek 10 eguneko epea zuten espetxera sartzeko. Hala ere, De Miguel eta Telleria jotako burukide horiek indultu partziala eskatu dute. Gainera, Telleriaren abokatuak eskatu du zigorra bertan bera uztea gaixotasunagatik. De Miguel auziko zigortuetako bik indultu partziala eskatu dute espetxeratzea saihesteko asmoz. Alfredo De Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Indultua aurrera eramaten bada, egotzi zizkioten beste delitu guztietan 2 urte baino gutxiagoko zigorrak ezarri zizkioten, beraz ez luke kartzelara joan beharko. Telleriaren abokatuak berriz auzibideak 14 urte iraun duela argudiatuta indultua eskatu du. Hala ere, 2 kasuetan eskaerak egiteak ez du esan nahi espetxera sartzeko prozesua geldiarazten dela. Gauzak horrela espetxeratzeko 10 eguneko epeak bere horretan jarraitzen du. Gainera, kartzela saihesteko beste aukera zegoen, osasun arazoak dituztela argudiatzea. Telleriaren abokatuak beste eskaera egin du hori argudiatuta. Eta albiste agentzien arabera litekeena da Koldo Otzandianok berdin egitea eta gaixotasun argudiatzea espetxera ezartzeko. 2
Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako lanbide arteko gutxieneko soldata Espainian dagoena baino handiagoa izateko eskatu diote EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek Eusko Jaurlaritzari. Dokumentuan azaltzen denez, alderdiek eskatu dute hiru lurraldetako errealitate sozioekonomikoarekin bat datorren soldata bat ezartzea. EH Bilduk aurkeztutako mozio batekin dator Eusko Legebiltzarrak Jaurlaritzari egindako eskakizuna. Europako Karta Sozialaren irizpidei jarraiki, 1.400 eurokoa beharko lukeena. Horretarako, bi bide alternatibo, baina elkar osagarri planteatzen genuen gure mozio horretan. Batetik, lan arloko eskumen guztiak geureganatzea, modu horretan, esandakoaren moduko gutxieneko soldata bat ezarri ahal izan genezan, legez. Bigarren bidea, edo bigarren proposamena, lanbide arteko akordio bat sustatzea. Zeinaren baitan, patronala eta sindikatuak gure errealitate sozioekonomikoari egokituko litzaioken gutxieneko soldata bat hitzartzeko modua izango luketen. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lanbide arteko gutxieneko soldata Espainiako gobernuak urtarrilean ezarritakoa baino handiagoa izatea eskatu diote EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek Eusko Jaurlaritzari. Lau alderdiek adostutako akordioan azaltzen denez, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako errealitate sozioekonomikoarekin bat datorren soldata bat ezartzeko eskatu diote alderdiek lakuari. Negoziazio kolektiboa errespetatu, sindikatuek eta patronalak lanbide arteko akordioaren esparruan negoziazio kolektiboko gutxieneko soldata bat adostea komeni dela adierazi dute. Izan ere, Madrilgo gobernuak ezarritako 1.080 euroko gutxieneko soldata hiru lurraldeetan motz geratzen dela ondorioztatu dute. Azken batean, Europako Gutun Sozialak estatuei gomendatzen die gutxieneko soldatak batezbesteko soldataren 160 izan behar duela, baina Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan betik dago nabarmen. EH Bilduk aurkeztutako mozio batetik dator Legebiltzarrak Jaurlaritzari egindako eskakizuna. EAJak eta Elkarrekin Podemosek osoko zuzenketak aurkeztu zizkioten koalizio abertzalearen hasierako testuari, baina azkenean lau alderdiek batera aurkeztutako erdibideko zuzenketa onartu da. Aberri egun bateratua ospatzera deitu du Euskal Herria baterak. Horretarako, ekitaldi bat egingo dute Donostiako Miramar jauregian aprilaren 8an, aberri egunaren bezperan. Goretsi dezagun batera egiteko gai garena. Korapilatu gaitezen elkarri. Askatuko gaituzten loturak adostu arte. Iruñeko Salduzelai auzoan eta Alde Zaharrean auzo problematika eta aldarriak dituzte. Salduzelaik Iruña hirira sartzeko auzo nagusiak trafiko handia du eta bertako bizilagunek biribilgune nagusia lurperatzeko eskatu zuten atzo manifestazio batean. Salduzelai 300 pertsona inguruk parte hartu dute manifestazio batean biribilgune nagusiaren lurperatzea eskatzeko. Baina aintzinetik auzoaren erreklamazio historiko horrekin lotutako jarduerez betetako astea izan dute. Astelenean mugikortasunari buruzko hitzaldi bat izan zen. Asteartean berriz, udaleko talde politikoen mahai ingurua. Auzokidek salatu dutenez, 40.000 ibilgailu baino gehiago daude egunero, auzoa zeharkatzen. Eta UPNek aurreikusitako proiektua ez dela nahikoa diote bertako bizilagunek. Alde Zaharrean ordea, bertze aldarri bat, gentrifikazioaren aurkako oihua. Auzokideek Burgoen plaza hartu zuten. Alde Zaharrean azken urteetan gertatzen ari den gentrifikazio prozesua gelditzea eskatzeko. Alde Zaharra ez dago salgai lelopean. Gentrifikazioa ematen da toki zehaz batean, bertako jendea
arrazoi ezberdinengatik ospa egin behar duenean, ez? Hemengo alokairuak supermegaltuak, supermega garestiak, eta hemen ezin dira bizi, ez? Bi astez, salgai kartelak paratu dituzte Alde Zaharreko balkoi eta leihoetan. Alde Zaharraren eta bertako espazio publikoen komertzializazioari uko egitea, auzoaren merkaturatzea eta bizilagunen bizi baldintzen okertzea izan direla salatu du Alde Zaharra sare komunitarioak. Egoera hau bultzatzen duten arrazoien artean, hiru dira nabarmenki azpimarratzeko. Gehiegizko ustiaketa hosteleroa, masifikazioa, zarata, zikinkeria, eta oso importantea den beste gauza bat, eremu publikoaren privatizazioa, terrazekin eta, ez? Bigarrena izango zen, gehiegizko denetariko ekitaldien metaketa, ematen du Iruñeko Alde Zaharrean dena egin behar dela, eta hirugarrena da turistifikazioa, ez? Eta bere seinale kezkagarriekin. Auzoak auzokidendako bizitoki atseginagoak izan daitezenaren eskakizuna hortaz Iruñean. Etxebizitzaren arira Urbinako txaboletan bizi diren pertsonen egoera aztertuko du Legutioko udalak. Antza denez, 41 pertsona bizi dira batzuk txaboletan eta beste batzuk etxebizitza nagusian alokatutako logeletan. Udalak adierazi duenez, bertan dauden pertsonen egoera argituko dute erantzun bat emateko. Udalak argitaratutako informazioaren arabera, 2020ko abenduan udal arkitekto teknikoek lehen txostena egin zuten. Etxolak eraikitzeagatik obra batzuk geldiaraztea ebatzita. Jarduketa klandestinotzat jo zuten eta jabeari eraikuntzak legeztatzeko eskatu zioten. 2021an berriz, bigarren txosten baten bidez baieztatu zuten jabeak ez zuela legeztatzeko eskaerarik egin, eta udalari eskatu zitzaion zehapen eta eraizte prozedura hasteko. 2022an udalak zenbait kexa jaso zituen eta azkenean 2023ko martxoaren 7an gizarte langilea jende asko erroldatuta zegoela egiaztatu ondoren, hezkuntza sailarekin harremanetan jarri zen, bertan bizi diren 6 adingabeak eskolatuta ote zeuden egiaztatzeko. Umeak ez ziren hezkuntzako zerrendetan agertzen. Gauzak horrela aste honetan El Correo egunkariak Urbinako txabolen arazoa zabaldu du. Antza denez, 41 lagun bizi dira. Batzuk txaboletan eta beste batzuk etxe bizitza nagusian alokatutako logeletan. Gehienak epe jakin baterako baino ez daude bertan eta beste egoiliar batzuk iristean alde egiten dute. Legutioko udalak azaldu duenez arazoa hainbat urtez luzatu da eta konpontzeko euren esku dagoen guztia egiten ari da. Nik hasieratik nagoen udala dagoenetik eta nik hasi naiz mobitzen historia hau. Guk informazio guztia ematen dugu diputazioari eta Eusko Jaurlaritzari. Gainera udalak ziurtatu duenez egunkariak informazioa argitaratu baino lehen, martxoaren 17an, izapideak hasi zituen partzela horretan bizi ez diren pertsonak erroldatik kentzeko, eta era berean azpimarratu du, bertan bizi direnei irtenbidea bilatu behar zaiela. Arabako Foru Aldundiak berriz adierazi duenez erakunde guztiek elkarrekin lan egin behar dute arazo horri erantzuna emateko. Gizartean dagoen arrakaletako bat emantzipatu ezina da. Gipuzkoako Foru Aldundiak berak egindako txosten baten arabera, azken 10 urteetan hiriburua utzi eta Buruntzaldeko eta Oarsoaldeko herrietara bizitzera joan diren gazteak 3.375 izan dira. Testuinguru horretan, bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredu aldatzeko premia azaldu du. Azken urteotan gazteen kezka nagusienetako bat emantzipatu ezina da. Gainera demografia adierazleek adierazten dutenez, herrialde garatuetako adin egitura zahartzen ari da. Badain justu Gipuzkoako Foru Aldundiak bizilekoari lotutako gazten mugikortasuna ikertu du. Azterlan horrek 2010-2020 artean, 18 eta 34 urte bitarteko herritarren bizileku aldaketa erregistratuen azterketak emandako emaitza jasotzen ditu. Eta horretan ikus daiteke Donostian esate baterako gutxienez 3.375 gazte joan direla Donostiatik Buruntzaldeko eta Oarsoaldeko herrietara bizitzera 10 urtean.
Kasu horietan guztietan Donostiatik herri horietara joandako gazteen kopurua kontrako norabideen leku aldatutakoak baino altuagoa da. Hiribarneko dinamikek ere hiriaren bilakararekin lotura dutela pentsa daiteke, hala nola etxebizitzaren garestitzarekin eta turistifikazioarekin. Izan ere hiri erdigunetik gertuen dauden auzoek galdu dituzte bizilagun gazte gehien. Ibaetan 203 gazte, Grosen 181, Egian 133 eta Zentroan 99. Testu inguru horretan egoerarekin larrituta bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredua aldatzeko premia azaldu du. Plataformak nabarmendu du hiriaren turistifikazioak eta gutxi batzuen negoziak sustatzen oinarritutako hiri ereduak ekarri dutela gero eta donostiar gehiagori ukatza Donostian bizitzea. Kezkatuta daude gazteen kanporatzearen fenomeno esanguratsua bizi dutela iritzita, eta horrek hiriak bere bizigarritasuna eta bere bizia galtzeko prozesua areagotzen duela aintzat hartuz. Horren aurrean turismoaren hazkunde eta etxebizitza larrialdiari amaiera emateko neurri ausartak eta irmoak hartzeko eskatu dute. Oreka sozial, ekologiko eta ekonomikoaren bidetik eraikiz Donostiaren etorkizuna. Eta Brusela 2035 aurrera erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko prest dago. Arantza Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapenerako sailburuaren arabera, ibilgailu guztientzako elektrifikazioa gaur ez da alternatiba bat, ez da 2035 urterako ere. Europar Batasunak 2035 aurrera errekuntzako ibilgailu partikularre fabrikazioa debekatzea proposatu zuen. Zenbait herrialde baina larrituta eta zalantzati agertu ziren, tartean Alemania. Eusko Jaurlaritza ere ildo bera parekatu zen. Arantza Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuaren arabera, ibilgailu guztientzako elektrifikazio gaur ez da alternatiba bat, ez da 2035 urterako ere. Deskarbonizazioa bai, guztiok ados, 2050erako, oso ondo, 2035ean beste helburu batzuk jartzen ditugu, baina nola egingo dugu hori. Eta nik hori da faltan botatzen dudana Europan. Orain herrialde horiek legea onar dezaten Europar Batzordea prest agertu da 2035etik aurrera erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko. Salbuespen hori errekuntza motorren debekoa ezarri ondoren jarriko litzateke indarrean, baldintza batekin. Ibilgailu horiek teknologia berri bat izan beharko dute, erregai kutsatzailearen bat erabiliz gero haien funtzionamendua etengo duena. Horretarako batzordeak prestatu duen zirriborroak auto horientzako kategoria berria sortzea dakar. Batzordeak uste du legea ez onartzeak arriskuan jar dezakela Europako Batasunak jarritako klima helburua, alegia 2030 urterako karbono isuriak 145 murriztea. Bruselak elektrifikaziorako apustu egin eta sektorearen trantsizioa bultzatu du, zuzentarauen eta diru laguntzen bidez. Baina estatukideen kezken aurrean erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko prest agertu da. Bruselak ez baitu nahi karbono isuriak murrizteko bere lega ezerezean geratzerik. Errekuntza motorren salmenta 2035etik harago baimentzeak kontrako bidean egingo bailuke bultza, auto elektrikorako aldaketa atzeratzea ekarriz. Edo nola ere zalantza asko dago oraindik Bruselaren lege proposamenaren harira, eta ikusteko dago batzordaren lege horrek zein bide hartuko duen. Xabier Amuriza idazle eta bertsolaria elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. 3. Monzon Ganuza saria jaso berri du Bergara Nolaso Dorrea Fundazioaren eskutik eta pozik hartu du saria dio utopikoa hitzak nahiko ondo definitzen duelako. Bai, lehen aldia. Ideia hori, doitz hori, nire idazkietan eta munduan da ezaguna da, baina sari horrek utopikoa ematen zain saria du, Teresforo Monzonek halako mitin batean esan zuen esaldi batetik, horti dator, beraz, hau 3. aldiko saria izan denez, 3. aldi entzungo nuen, entzungo zuen sarituan nik aurten. Polita da, bai. Azken batean nahiko ondo definitzen hau, hitz horrek. Eta definitzen zaitu baitere Monzonek botatako esaldi hura, zuek utopikoak askatuko duzue Euskal Herria? Bai, gu utopikoak hori egia da, askatuko duzue, hori ikusiko dugu. Utopikoak normalean ezinaren aldekoa izaten dira horregatik da utopia askatzea beste kontu bat da, baina bai.
utopia batean edo zerbait harago fedea indarra edo fedea baino gehiago gogoa izan ezik, ez da zer aldatzen, hori argi dago. Amuritza bera urrunduta dago militantzia politikotik, baina dio hasi zenean baino errebeldeagoa dela intelektualki. Zentzu horretan argi du oraindik ere borrokatzen jarraitu behar dela. Ni gaur egun pixka bat mundutik aparte bizi naiz. Orduan adinen aurrera noa, eta laster 82 urte egingo ditut, orduan ni konturatzen naiz nire adinaren ze arotan nagoen, zenbat falta zaidan, asko ez, gaizki bizitzeko asko, baina ondo bizitzeko gutxi, falta zait. Orduan, oraingo belaunaldietan nola erretiratuare banagoen, jubilatuen konzentrazioetan, manifestazioetan, horre biltzen naiz, baina neurea antzegoen artean. Beste mugidak ez ditut, orain nahi zebiltzen. Helen, gehiago persolaritzaren bilenean, gazte artean, nagusien artean biltzen ditzen da. Orain ez, eta hain zuertez, pixka bat kontzientek ere, bai? Nik egin dut egiteko, egin beharrekoa, eta orain konponde zuek, eta azken batean, mundua joango da joan behar duen moduan, eta aldu moduan, baina nik hor sartu, ohartu eta sufritzea egin ez dute zer aportatzen. Orduan, azken urteak nahi ditut, pixka bat lasaitasun poskor baten barruan bizi. Osasunak orain arte nahikoa lagundu dit, ez da suerte txikia hori ere suertea da handia, zenik inguruan, ni baino gazteagoak asko ikusi ditut, joaten eta gaizki daunak. Orduan, pixka bat suerte hori baliatuz, bizi nahi ditut azken urteak, eta eginez aldudana idazten dut, ebiltzen naiz, deitzen diaten tokeetan, baina orain askorik ez, adina aurrera doa, eta adinak ez du barkatzen, eta ni horregatik naiz tristeago bizi. Ni behar bada ondoen, oraintxe bizi naiz, ardura handirik gabe. Ze personak zu bezala, eta beste asko bezala lanean ari denak, lana bere baino ardurak eta harremanak gehiago nekatzen eta ondatzen du persona lanak bera baino. Harremanak ondo joatea lantokietan oso zaila da. Eta ardurak, hoiek nekatzen dute burua, ni hoietatik libre nago, laguna nahi ditu, joaten nahi, aurkitzen ditut, ardura handirik ez dagoat, osasuna oraindik nahiko ona daukadan adinerako, zer nahi zu gehiago, horixe, pare bat 3 urte honela bizi alba naiz, horixe da nik aportatu dezakedan handina. Eta bitartean, idatzi zerbait hori eta hor utziko dut, baina gehiago ezin dut egin. Kulturan maiatzaren 2-7 izango da komedialdia Gasteizen urte honetan. Kaleak eta herriko denda txikiak ikuskizun eta komedia jardueren protagonistak bihurtuko dira. Maus komikigintzaren historian dagoen liburu garrantzitsuenetarikoa euskaratu du Astiberri argitaletxeak. Itzultzaile lanetan Julen Gabiria lana ibili da eta atzo Bilbon Darabilbo egitasmoak antolatutako liburuaren aurkezpena egin zuten. Maus komikigintzaren historian dagoen liburu garrantzitsuenetarikoa euskaratu du Astiberri argitaletxeak. Itzultzaile lanetan Julen Gabiria ibili da, eskarmentu handia du sortzaileak. 20 urte egin berri ditu itzultzaile lanetan. Lehendabizikoz baina komiki bat euskaratzea egokitzen diotela eta erronka izan dela aitortu du Gabiriak. Batetik, komikien mugengatik orrialde kopurua, irudiak eta binetak, eta bestetik, Maus mugarri izan zelako bere momentuan. Eta klasiko bihurtzeko bidean dagoelako. Dena izan da berria, zentzu horretan. 20 urtez liburuak itzultzen,
prosa eta prosa daukan, baliabide eta muga eta dena delakoekin, baina horretan, ez da, eta hau izan da salto egitea esparru batera, orain arte probatu gabekoa, neukana, bisuala, binetak eta ez hori bakarri baizik. Komiki gintzaren historian dagoen seguruenik libururik garrantzitsuena. Mugarria izan zena bere momentuan eta jarraitzen duena apurka-apurka klasiko bihurtzeko bidean, ez? Eta horren jakitun izatea ere bada apur bat norberak bere buruari jarritako presioa. Igarri egiten duzu gainera jentea zai dagoela, jenteak espektatibak dituela, normala da, jente askok irakurri duen liburua da. Pulitzer saria lortu zuen Mausek, komiki bati emandako aurrenekoa eta bakarra. Maus, nazien sarrazki esparrutatik bizirik irtendako judu poloniar baten biografia da. Art Spiegelman komikigileak bere aitak bizitakoa komikira eramaten du. Komikian bi plano daude, bata lehenaldian, Blade pertsonai nagusiak bigarren mundu gerran pasatakoak eta bestea orainaldian, aita eta semeran elkarrizketak, hau da euren harremana islatzen duena. Holokaustari buruz aditzeko erabili izan ziren ohiko modutatik urnuta guztizera berritzailean hurbildu zen gaira Spiegelman. Gainera, maizulanaren kutsua da ere Bladek ingelesez gaizki egitea berba, eta hori euskaratu behar izan du Gabiriak, eta hori izan da hainbatean sortzailaren lana. Adierazkortasuna eta ulermenaren arteko oreka mantenduz, akatzez jositako hizkera euskaratzea. Eta hori izan da erronka, euskara hori sortzea, Bladek Spiegelmani dagokion euskara akastun hori sortzea, baina akastuna koherentzia baten barruan beti ere izan behar zen. Eta orduan, izan da adiztaula berri bat sortzea, batu asko aditzak desitxuratu eta beste eredu bat sortzea, jolas bat izan da zentzu horretan, izan da Michelena banitz moduan, Goldo Michelena balitz moduan, eta sortzen, ez da, joko eremu berri bat, niri balioko zidana. Akatz horiek irakurle asko ezituzten ulertu, uste izan baitute itzulpena gaizki zegoela eginda. Baina jatorrizko komikerekiko ahalik eta fidelen izaten ahalegindu da itzultzailea. Akatzak batez ere aditzetan eta erlatibozko esaldietan topa daitezke. Ergatibo guztiak baina ondo daude. Ergatiboetan ez dago inolako akatzik. Hori egin nuen, erabaki batzuk hartu behar dira, eta hori egin nuen, hain zuzen, ulergarritasunaren mesedetan, ez? Gauza bada jatorrizkoa errespetatzea, eta jatorrizkoan Bladek txartu egiten du inglesez, baina gero beste aldera ere begiratu behar da, irakurlearen aldera, eta nik oso argi neukan, bisualki sartzen zaio moduan komiki hau, testua ere berehala sartu behar zitzaioela begietatik, eta ez eragin inungo burua usterik ulermen aldetik, orduan ergatiboak behintzat ondo egiten ditu Bladekek, beste guztia gaizki. Izan ere, lanaren bihotza bada Blade gaizkaritzea hizketan. Eta musikan Donostiako jazaldiak iragarri ditu 58. ekitaldian ariko diren artistak. Uztailaren 21 hasiko dira emanaldiak eta 24 arte iraungo dute Zurriolako hondartzan. Sail the seven seas. You can put your mind at ease.
Eta kiroletan nekitarrak kirol klubak desgaitasuna duten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea hobetzeko saskibaloi sozialeko proiektua garatu du. Kirol kudeaketaren bidez haien bizi proiektuak hobetzea eta gizartean benetan barneratzea lortu nahi dute. Queremos que compitan, visibilizarlos, sensibilizar a la sociedad, que los demás les conozcan y que se atrevan a jugar, romper esa barrera del autismo y que se les acerquen. Eta 2016 urtean Arabako eta Bizkaiko espetxetako presoekin lantzen hasi zen Gaztedi taldea. Errugbiaren bidez errespetua eta beste balore batzuk ikastea da ekimen honen helburu nagusia. Gaztedi rugbi taldeak 2016an martxan jarri zuen ekimena. Astero joaten dira Zabaiara eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren xedea da kirolaren bitartez kartzelan galtzen diren habilidadeak eta baloreak berreskuratzea. Latinoamerikan errugbiak kirolaren bidezko gizarte eraldaketa eta berreziketa ekimena aurrera eraman zuten Argentinako zenbait espetxeetan. Helburu nagusia da kartzeletan galtzen diren habilidadeak berreskuratzea kirolaren bitartez eta era berean errespetua eta beste baloreei garrantzia ematea. Gaztedi taldeak 2016 urtean martxan jarri zuen ekimena Arabako espetxean. Astero Zabaiara joaten dira eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren gaur egungo xedea da talde bat osatzea eta kalera ateratzea. Ez soilik partidak jokatzeko, ere ikusteko telebistan denok batera edo gamarran zein lakuan. Gure helburu nagusia da denbora librea era positibo batean erabiltzea. Ez da igual justo errugbia egitea, baizik eta kirola egitea eta kirolaren bitartez ikastea errespetua eta beste balore batzu. Ekintza bat hartzea eta ekintza horri tresna erabilera eman, eta tresna horrekin bakoitzaren kapazitate edo habilidade horiek balantzea eta era positibo baten. Igual zu gartzelan egoten basara, ez dakizen bat urtetaz galtzen dituzu habilidade batzuk edo egiteko era batzuk eta gu bertara goaz energia berri batekin. Hasiera batean hasi ginen, edo gure planteamendua zen joatea ian behin, baina eskatu zuten lehenengo entrenamenduan etortzea astero, orduan hasi ginen astero egiten. Ere egiten genuen alde batetik mutilekin eta gero beste aste batzuetan neskekin. Eta ere eskatu zuten, boladak daude, baina orain momentu honetan gaude mistoa egiten. Eta entrenamenduak eramaten ditugu voluntarioak. Eta igual ez du egiten errugbiko entrenamendu espezifiko bat, igual justo etortzen direnak ez dakite zer, edo ez dira abilak eta egiten ditugu jolasak, eta jazta. Txiago Zabaian, bertako lurra da kantxa bat, eta zaila da. Eta berez hori egiten duguna, hasieran esan genuen, hasi gaitezke pila-pilasekin. Pila-pilasean sartuko dugu baloia, sartuko ditugu arau berriak, pila-pilasekin hasiko zaitezkete pasatzen, baina gero pasatzen bakarrik atzera. Eta zoaz eskalonatzen eta ja badaukazu más o menos rugby partidito bat. Ez ditugu ateratzen, ez gara ateratzen oindikan. Ze beti egon gara hor ateratzekotan, baina eske justo ateratzekotan gondenean hasi izan pandemia. Eta ez da, ateratzeko behar ditugu kondizio asko, eta berez talde on bat eukitzea, talde bat konprometituta da ona,
eta gero ja administrazioarekin hitz egin beharko genuke depende zer daukagun, osea, kontatu hau daukagu, aurre egin dezakegu, baina klar, eske oin hasi gara kasi berriro. Eta gaur gaueko 10etan musika zuzenean programaren saio berri bat izango da. Isa Zakara izango da protagonista. Iargia begiratzen, diamanteka benako diztira egiten, amestu genuen modura bizitzen, zure musuak faltan ditudan arren, nahi dudan egiten, nahi dudana lortu dut, iargiaren zemea deja vu, familia zaintzen armatiropun, harriak apurtzen ditugu jaba du, iargiari eskatuko diot, gabonetan nire ondora bueltatzeko. Gazak argitzen baina buruan dozkan mila korabillo, amari sortio dan guztiagatik zeru erosi bardio, gure kaletik oraindik entzuten dira maika tiro, gurpilek apurtzen gorakakoaz eta ematen diogun nitro. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Isa Zakararen berriro ere abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelehenera arte. Eta berriro ere hemen zauden iraurrean, denboragan joan arren, zure usaina du nire oeak. Zikien naiz ertzaina, baina wow, ez dut ikusi zu bezalakorik gaur, nola saldu sentitzen dudan